Kantatzera niazu alhegera gabe, ez baitut probetxurik tristaturik ere. Ni une batxigan gizonik hilgabe, sekulakoz galerak enetako dire. 1815 ni azparnen preso hartu nindutena. Pluma gaineko premu orok dakitena, galeretan igatu beharko naizena. Ala zori gaitzeko premu izaitea, aharek eman baiteraut betikotz galdea. Aitari galdeginik sortzeko partea, galeretan eman nau hauseduk dotea. Ene haitan da gizon kontsideratua, semia galeretan du segurtatua. Duna hiotoitzean belaunikatua, saindu iduri depu madarikatua. Lehen kusia kadet bordaxuri, fagore bat banuke galdetzeko zuri. Ongi adresa zaite ene arrebari, ene saltzeko zon bat ukanduen sari. Aita haintzinean ta arreba ondoko, osaba burjesori diru fornitzeko. Ez ordian enetzat bosei liberako, galeretan bederen leher egiteko. Elizan sartzen dire devozionerekin, iduriz badoatzila saindu guziekin. Beren liburu eta arrosarioekin, debruak bestagonik einen du heiekin. Zortzigaren bertsua anaiaren dago, kontseilu bat banikek hiri emaiteko. Ontsa gobernadi etzaik dolutuko, ni baitan etxenplua erresduk hartzeko. Zuri mintzun itzaizu hoiaita zilarra, ardura dudalarik begian nigarra. Zuretan ere arraza bordaxuritarra, galeretan naizeno ni bainiz bakarra. Kantu hauke manditut paueko hirian, burdinez kargaturik oi presondegian. Bai eta kopiatu denbora berean, oro kantaditzaten azparne herrian. Kantu hauke manditut ez xangrinatzeko, ahide adiskidek uraie hartzeko. Eta partikulazki aita zuretako,
kantu hau kaditzean semia zorroitzeko.